Guten Tag. Bueno, hementxe, Municheko aeropuertuan. Egunon, beste egun bat gehiago klasera. Importantiena. Venga, ánimo. And you see the pedals are moving. See? Todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua para la seca, discoteca. Bueno, igandia, ointxe goiaz Olimpia Zentrumera, dakago ikusteko BMW museo bat, gero handikan dau hurbil English Garden bat, dauela olatu bat bastante famosua itxen dabena errekak, eta han egoten direla surfeatzen, así que dakago intentzinu hori ikusteko, eta gero ba hori, Olimpia Zentrumen dauzen pare gauza gehiago, así que eguna dario, alea!
eskagoa izena deko. Eta, bueno, hortik indozkue presentazio txiki bat, eta gero bizita zelan egiten daben lan eta hori, robotak eta. Robotak montatzen dabez, eta enpresetan instalatzen dabez. Izango dira inguruan dagoen enpresa punteroenetako bat, sektore honetan. Oso enpresa politxea. Hontxe, buelta etxera, pixka batian egon, zozi itxera, gero.